Bueno, egunon eta ongi etorri. Bueno, Markel Etxabeguren Laniz Barrutia, ondo entzute zait? Bai. Markel Etxabeguren Laniz Barrutia dut izena eta duela 36 urte Oiartzunen jaio nintzen. Hainbat herrialdetan lan egin ikasi eta bizitzeko aukera izan ostean, gaur egun Donostira bueltatu naiz, Donostin errotuta nago, eta hemen Miramongo Parke Teknologikoan kokatzen den enpresa bioteknologiko batetan, Quaterlab, bertako proiektuen kudeaketa eta administrazio departamentuen arduradun bezala jarduten dut. Nere burua deskriba dezaketen ezaugarri asko esan nitzake. Buru horra, tematia, hauta beste. Eta zuetako asko esku artean dudan basto itxura ikusita antzemango eta ondorioztatuko zenutenez ikusmen urritasun bat ere badaukat. Hala eta guztiz ere nire izaera hoberen deskribatzen duen ezaugarria eta hasiera batan printzipioz ikusterreza ez izan arren hurrengoa dela esango nuke. Norberak gure buruari ezartzen dizkiogun mugez haratago aurrera egiteko borondatea duen pertsona izatea. Ildo honetatik nerearen antzeko ikusmen urritasun edo edozein modatako urritasun funtzionala duten pertsonen kasuan egoera honek gure bizitza baldintzatu bai, baina mugatu ez lukela egin beharko esatea gustatzen zait. Eta hain zuzen ere, hau izan da, txiki-txikitatik nire etxean jasotako heziketa eta neurri handi batean gurasoi zordiedan pentsamolde hau izan da, zuei helaraztea, hain zuzen ere, izan da gaurko jardunaldi hauetan parte hartzeko erabaki hartzerakoan arrazoi nagusiena. Aipatu dut aurrera egiteko borondatea, aurrera egiteko nahia. Aurrera egiteko ezinbestekoa dira erabakiak hartu, eta erabaki horiek beraiekin ondorio batzuk dakartzate. Edozein erabaki hartu aurretikan, aldez aurretikan balizko kontsekuentziak ikusi behar dira, aztertu behar dira, baloratu behar dira, eta hortaz hausnarketa prozesu bat abiatzea ezinbestekoa suertatzen da. Bizi garen gizarte eta testuinguru honetan, gure bizitzari, gure ibilbideari, gure formazioari nahi diogun itxura, edukia emateko aukera dugun eta askatasuna dugunok privilegiatu batzu gara. Eta hortaz, akademia, formazio akademiko eta profesional horri nahi dugun moduan itxuratzeko erabakiak hartzeari eta erabaki horrek ekar ditzakeen ondorioei inolako beldurrik ez geniokela izan beharko iritzi dut. Hemen zaudete etorkizunari begira zer egin dakizuelako edo ez dakizuelako. Zuetako askok zalantzaz josita egongo zarete zer egin, lanean hasi edo ez, ikasketekin jarraitu edo ez, zer ikasi, non ikasi. Jakin duela 19 urte zuen egora bereinean nengoela. Ez neukan bat ere argi eta begiradatzera botata ere esango nuke zuen adinarekin izaten den esperientzia eta ezagutza mugatuarekin burua zalantzaz beterik edukitzea eta gauzak argi ez izatea ohikoa dela, edo ohikoa iruditzen zait dela. Jarraian laburbilduko dizue loztu hitzetan nire ibilbidea orain arte zein izan den, eta nire esperientzia zuekin partekatzeren helburu bakarra da batetikan izan ditzakezuen beldurrak edo kezkak aldiketan gehien burutik uxatzea, eta gehien bat jakitea edo behintzat nire esperientziala izan da, hartzen diren erabaki guztiak ez badira gehienak, ez direra behin betirakoak edo ez dira aldaezinak diren erabakiak, eta are gehiago formazio prozesu honetan. Orain arte nire ibilbide akademiko eta profesionalean amankomunean daukaten gauza bakarra bat da. Egin nahi izan dudana baino argiago izan dut zer egin nahi ez izan dudan. Eta horrek eraman hau gaur egun hemen zuen aurrean egotera. Ikasketei dagokienez, derrigorrezko bigarren hezkuntza eta zuzendaritzaren inguruko master bat bukatu bitartean, aldian aldiro erabakiak hartzen joan naizen heinean, kasu gehienetan guztietan ez izatearren, argi neukan ez zer ez nuen egin. Hau da, DBH bukatutakoan, lan mundua oraindik niretzako etzan zerbait ikusten nuen, kasu horretan ere ikusmen urritasunak ere bere pixua ere izuen, pentsatzen duelako formazio gehiagorekin aukera profesional gehiago izango nituela.
Hortaz, heziketa profesionala eta lan mundua baztertu nituen eta batxilergoa egitea erabaki nuen. Batxilergoan berriz ere beste erabaki bat. Batxilergo zientifikoa, biosanitarioa edo gizarte zientzia. Ni matematika nintzen oso jaioa, eta hortaz, etxean neukan ere esperientzia ikusita, gurasoek zuzenbidea ikasi zuten, gizarte zientzien hautua egin nuen. 2 urte beranduago berriz ere beste erabaki bat, hautaproba. Zer egin, lanera joan, formazio bat egin, unibertsitatera, kasu honetan lehenengo biak baztertuta berriz ere unibertsitateren aldeko hautua egin nuen, eta eneukan nik ere garbize karrera egin. Itzulpengintza, historia, kazetaritza, zuzenbidean itun buruan, azkenan zuzenbidearen aldeko aukera egin nuen. Zuzenbidea ikasi nuen hemen Donostiko EHUk Donostin daukan fakultatean, eta ikasketa horiek bukatutakoan, eta ordurako naiz eta lan esperientzia txikiren bat o laburren bat izan, nire burua oraindik lan mundurako prest ez zegoela ikusi baino, nire formazioa beste ikutu enpresarialagoa zen batekin osatzea erabaki nuen. Eta hartara, Deustok bere garaian eta uste gaur-gaurkoz ere jarraitzen duela, enpresa zuzendaritzari loturiko master bat egin duen. Master honek zeukan berezitasuna zen, 3 hizkuntzotan zela, ingelesez, frantsesez eta gazteleraz, eta 3 unibertsitate ezberdinetan. Bradforden, Erresuma Batuan, Nantesen, Frantzia iparraldean, eta hemen bertan Bildon. Hori ikasketei dagokionez, lan munduari dagokionez, masterrak berarekin praktika batzuk egitea zekartzan, nik pertsonalki erronkak eta erronka zalea naizela esango nuke, eta master horren praktikak Londresen egitea erabaki nuen. 6 hilabete egon nintzenan, gero Donostira bueltatu nintzen, eta master praktika horiek abia puntu izan ziren berriz ere Donostira bueltatu eta handik 6-7 hilabetera enpresa berriak deitu eta guztira Londresen beste 6 urtez aritzeko. Zuzenbidea ikasi izanagatikan ez naiz inoiz abokatu gintzan aritu, ez antzeko kontuetan, kontratuak eta bai egunean jarraitzen guztitu, baina Londresen adibidez finantzarloa jardu nuen. Iritsi izan momentuan, non ja Londresen neukan esperientziak ninduen guztiz azetzen, berriz ere argi neukan zer ez nuen nahi, eta lan bila hasi nintzen, eta orduan sortu zen, batetik etxera bueltatzeko aukera bat, hemen Donostin dagoen enpresa batek lan bila zebielako momentu hartan, eta bestetikan, eta hola iritsi nintzen ere gaur egun nabilen industriara, bioteknologia industriara, guk neronek egiten duen lan horrek pertsonengan edo gizartearengan izan dezakeen inpakto soziala. 2 urte egin nituen Biral Genderitzon hemengo enpresa batetan, eta handikan beste, duela 2 urte luze dagoeneko, Quaterlab deitzen den enpresa bioteknologiko batetan nabil. Quaterlabek egiten duena hitz gutxitan da azkenean, gaur-gaurkoz ez dira gazteleraz esaten da medikamentos de terapia avanzada. Medikamentu hauek gaur-gaurkoz ez dira, ez daukate horrelako presentziarik, baina etorkizun handiko terapiez hitzetan ari gara, dira terapiaz genikoak, terapia zelularrak, urrutik ikusten diren gauzak izanagatik, Donostik ospitalan dagoeneko terapia genikoak aplikatzen dira, orain ez, baina mendikan urte gutxi barru deno hau ibiliko den kontua da. Eta gure kasuan, Quaterlabek egiten duena da, produktu edo medikamentu horiek, estatu Espainiarrean edo EMA edo FDAren kasuan behar dituzten oniritzi eta komerzializatzeko oniritziak eskuratu aurretikan produktu horiek pasa behar dituzten kalitate kontrol batzuk. Hori izango litzateke laburbilduz nire ibilbidea. Hasieran esan dizudan ideiara bueltatuz, erabakiak hartu. Konturatu ez baldin bazarete ere, dagoeneko 16-17 urteko gazteak izango zarete, honezkero erabakiak hartu dituzue. Nahiz eta erabaki txikiak izan, baina erabakiak hartu dituzue eta erabaki horiek ondorio batzuk dituzte. Eta ondorio horien erantzule zarete. Nik hemendikan egingo nizuen, nire animoak edo nire mezua izango litzate ez izan beldurrik erabakiak hartzeko, ez izan beldurrik hanka sartzeko, denok sartu dugu hanka, esperientziak bilatu, izan hemen, atzerrian, geroz eta garrantzi handiago daukate
hizkuntzek galdu gabe zuen nortasuna, zuen izaera, zuen jatorria, baina hori esperientziak pilatu, zuen buruei ez mugarik jarri, egin nahi dezuen hori argi baldin baukazue horri ekin, eta argi ez baldin baukazue, joan poliki bizitzak zuen aurrean jartzen dizkizuen gurutzbideetan erabakiak hartzen eta iritsiko zarete, inoiz agian hasieran espero zen duten lekuetara, zen nik zuzenbidea ikasita enun inondik inora imaginatuko gaur-gaurko egiten dudan egitea, baina gustatzen zait, pozik nago eta hori da garrantzitsuena. Animatu erabakia lasaitasunez hartzera eta jakin hanka sartzen baldin baduzue, ez dela ezer gertatzen eta beste hiltsiko zaretela nahi dezuen lekura. Nik gero ere beste hizlarieken batekin batera ondoko aretoan egongo naiz, inor zalantzarik edo baldin badauka, partekatzeko, dokumentatzeko edo zen gogoketa egiteko. Eskerrik asko.